Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Zer moduz gazteiz? Oain bai! Aizue, Pelipek oraintxe geldiarazi ditu bere motorrak. Eta hurrengo ordu betean, hementxe egongo gara trikitraka trikitroneko geltokian. Zein ondo, Ui! Hau da, haize zakarra.
jertxe baten bilanoa. Aizue, favore bat egingo diazue? Bai? Begira, Pepito oraintxe etorriko da. Esaiozue berehala itzuliko naizela, ados? Bai. Gero arte. Iapa! Kaixo kuadrilla! Ongi etorri! Triki-traka trikitronera. Ze, alai eta martxos etorri altzerate? Bai! Orduan kantuan hasi eta ipurdia mugituko ditugu, bai? Ez du, baina, non sartu dira Mirri eta Txiribiton? Dagoeneko hemen egon bertzuten, ez da? Hau da marka, haize zakarra hemen, geltokia erabat utxik, haize, begira, bi hoien bila joango naiz, ea denon artean, pixka bat berotzen dugun giro zabarra, Hala, gero arte. Non sartu da jendea? Non daude atorrante horiek guztiak? Felipe aparkatu eta jetxi naizen orduko ez dut inor ikusi. Hau oso arraroa da. Ufa! Eguraldi kaskarra dago hemen, Eta dirudienez arazoa den bat dugu argiekin. Zentralita konpontzera noa. Jopeaz, Txiribiton, bamolio, ikaratu egin okire basapiztitxura hori ikusita. Gamberroa gaituke, gamberroa keso kuadrilla! Gure lagun guztiek, izugarrizko beldura izango dute seguru. Honezkero denek pentsatuko dute geltokia mamuz beteta dagoela, edo sorginduta dagoela, barrabazkeria garanta egin. Mirri eta Txiribiton! Gure kanpola roxa, Arratzan Leon, txirrizpio! Zer berri? Zarrak berri. Orain ere, iritsi orduko hasi zarete barrabazkeriak egiten, ezta? Zue jarri dituzue ventiladoreak topean, hemen egundoko haize zakarra egontze din, ezta? Eta inondik ere guk ez diegu ventiladorerik ukitu. Bi hurri xamarra gaituk, baina esain beste, egia esan da ez zaigun gokurritu, bestena? Baina nola esan dezakezue hori? Horren bertan entzun dizuet eta barrabazkeria bat montatzen ari egon zeratela zuek biok. Tira, eta gainera ze itxura zenuten, ze piura zenuten, zera mozorro horiek aurpegi aurrean jarrita, erridikulo hutsa. Zomorroak ematen zenuten. Zomorroak? Txiribiton, bukatu ditu gure txantxak. Noize, apenas. Eta gainera gauz bat izango ditu, Gu ez gaitu somorro bat. Ondo behiratuta, Txiribiton somorro samar bai, Baina ni nahi somorroa, Ni nahi somorroa, bakarrik ditut bi begi, xeatosona laguna, esaitez joan iesi.
beti dago presto, zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto. Gustokoa dut dantza, eta gozoa jatea, niretzat poderenak, saltza eta merengea. Kirola egiten dut, aspertuta nagoenean, surfean ibiltzen naiz, gure etxeko baineran. Odei beltzak jeruan, hasten badira tantoka, kaleko putzuetan, ibiltzen naiz nixaltoka. Dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko, urretxindorrik ez da, inon irriren pareko. Graziana etorri da. Beldurtu zaitezte! Aizue, hau alda trikitraka trikitroneko geltokia. Eta hemen bizi aldira txirri, mirri eta txiribiton. Aizue, tren zahar bat daukatela entzun dut, edi ala. Eta nola du izena tren horrek? Nola? Pakitxo? Pablito? Aizue, entzun dizuete, enaiz gorra. Zei zer itxusia, Felipe. Graziana etorri da. Beldurtu zaitezte. Ze, hotzikarak sentitu dituzu ezta? Txirri-mirri eta txiribiton ere. Beldurrez zartarka utziko ditut. Ya lo creo. Iparretikotz, egotikan putz, aize zakarrak, geltokian putz. Kaixo, arratsaldeon. Bai, harrapatu nauzue. Ensaiatzen ari nintzen. Gaur, geltokira musika zuzendari handi bat iritsi da. Artista berriak bilatzen ari da, eta niri abestea asko gustatzen zait. Nahi baduzue zerbait kantatuko dizuet, Bai, zatitxo bat izango da. Entzune, beira. Oso polita da. Abestearen
izenburua da iso. Iuri egingo du. Ja. Betiko graziosoa. Graziosoa norzu? Katxondeoa. Gaur, abestuko dut itxatea. Atea izteko zergatik, hasten gazera kantatzen jendeak alde egingo duelako. Katxondeoa. Jazz abesti famatu bat kantatuko dut. Kantatuko ez, izorratuko duzu. Katxondeoa. Lester Mesedes. Esaten ari nintzen fregeak, dogegu aurrera. Mesedes abesten saiatzen ari naiz. Ni ere gai, iso. Katxondeoa. Esaten ari nintzen fregeak, dogegu, sonelegatine, din don dan, din don dan, din don dan, din don dan. Zergai zulatu zaio. Katxondeoa. Ei, Lester Mesedes. Ixo. Isiltzeko. Bai, ixo. Zergatik. Nola zergatik? Biok batera abesten badugu, beraiek ez duze ezer ulertuko. Ixo, eta ixo. Eta orain ergi. Bai. Eta zuk bakarrik abesten gaduzu, geraiek niri ez dirati ezer entzungo. Orduan, fregeak, Ixo. Zu musikaria zea? Ni? Bai, jakina. Bai. Eta adibidez, konserbatoriora joaten zara? Nola? Konserbatoriora. Zertarako ni oso ondo konzergatzen naiz. Katxondeoa. Esaten nahi nezea, musika eskolara joaten zaren bai ala ez, jakina. Eta instrumentoren bat jotzen duzu, gai. Ze instrumento jotzen duzu? Haize instrumento bat. Haize instrumento bat? Badakit, klarinetea, ez. Saxoa, ez. Trompeta, ez. Bombardinoa, ez. Kontxo, ze haize instrumento jotzen duzu? Tolosako gagarrunak. Katxondeoa. Nahikoa da, Lester, nik bai, zugai zer. Kontxo, nik saxoa jotzen dut. Saxoa. Bai, eta gainera, nik oso ondo abesten dut. Nahi badazu begira, zerbait kantatuko dizut. Ez, bai, ez, begira, hori da. Oso polita da, begira, ez ergin ez, begira, eskuntzu entzun. Guendezein, domatxinin, ai guendezein. Ergi, bai, zuk ensaiatzen duzu. Nik, bai, nun noiz. Nun ba, egunero, dutxan adibidez, dutxan ergi zarriago dutxatu beharko zinateke. Katxondeoa! Ixo, guendezein fregeak ez, guendezein fregeak. Lester, zer, horrela ez dugu ezer konponduko ez elgi. Hei! Zer iruditzen zaizu, bazuk eta biok elkarrekin abesten badugu. Oso ondo elgizi, dea ona. Dea oso ona ez da, agian gure musika zuzendaria kontratu bat emango digu, ze ondo. Begira. Hiru arte kontatuko dut, eta hasiko gara kantatzen, hori da. Guazen ba, 1, 2, 3, eta 4. Ez, gai, 3 eta gero 4. Bai, baina orain ez. Orain 1, 2, 3, eta kitxo. Eta kitxo, hori da. Guazen bai. 1, 2, 3, eta kitxo.
Ez. Eta kito ez. Ez. Zuk esan ditazuna. Bai, baina orain ez. Ez dizut ezer ulertzen elgi. Ez dakit nola, bagira. 1, 2, 3, eta nahikoa da. Hori da, guazen ba. Nahikoa da. Bai, hori da, nahikoa da. Bai, nahikoa da. Kontxo, nahikoa da. Hori da, guazen ba. 1, 2, 3, eta nahikoa da. Desesperantea zara, Lester? Hori da. Eta zer kantatuko dugu? Elgi? Badakit gure abesti berria. Katxondeoa, guazen katxondeoa. Hori da. Kaixo lagun hurbildu gure gana, Lesterren ikuskizuna partaztera doa. Hori bai, jarraitorretik ikasi, ondoren datorren humore txarra usatzeko formula magikoa. Iratzar gaiuak jotzen duenean, lagunon batekin azerretzen zarenean. Apare, begirada zorrotza, aurrez aurre topatzean, izatek desagertaraziko duzule pena. Katxondeoa, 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 katxondeoa. Denok izan dituan kasartzea, ez baita beti samurra izaten asmatzea. Adiegon, itzun zure bihotzaren tapare diotena. Ezerk ez dezala zure ahotik kendu irribarrea. Katxondeoa, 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 katxondeoa. Ea berriro! Katxondeoa, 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 katxondeoa. Dena batera! Katxondeoa, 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 katxondeoa. Azkena! Katxondeoa, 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 katxondeoa. Bai, Josefina, bai. Eta argiak ere, neu konpondu ditut. Kitxo, Pepitxo. Ederki ba, betiko moduan beraz, ikatz jaurtiketarekin hasiko gara, gure ikazkin prestuek askari emango diote Peliperi, eta hori bai, gehien ematen dionak sari berezia eskuratuko du, bizikleta motorea. Bai. Aizu, barkatuko diazu, baina alboan dituzun neska politoriei ez dienik ikazkin trazarik hartzen, Aizu, bani seguru nago primeran arituko direla. Ikustagun? Ia ba, nor dugu lehenengo finalerdian, izena bizenak? Alba Garzia. Alba Garzia, aizu Alba, zuri ze kolore gustatzen zaizu gehien? Berdea. Berdea? Eta zergatik gustatzen zaizu berdea? Natura kolorea delako. Ara, ba, niri ere ikaragarri gustatzen zait, bai berdea eta bai natura. Eta zu zein zara, izena bizenak? Naiara Eskobar. Naiara Eskobar, zuri berriz zein kolore gustatzen zaizu? Urdina. Urdina? Eta urdina zergatik? Mutilekin jolasten dudalako futbolean eta gustatzen zaidalako. Nik pentsatzen nun Pepitxorekin maite mindurik zinelako. Baita ere. Normala. Aizue, ezagutu ditzagun bigarren finalerdia jogatuko duten partaideak. Nor dugun eskatila polita hau? Saia López de Viñaspre. Altuago mesedez. Saia López de Viñaspre. Ongi. Kontaizki guztu zure zaletasunak.
Abestea, marrastea eta idaztea. Artista beraz, ezue, bi artista holtza berean, momentu berean, ikaragarri. Eta nor dugu mutiko majo hau? Miguel. Miguel zer? Miguel Elkiaga Vázquez. A ber? Miguel Elkiaga Vázquez. Ondo. Eta zu zer izan nahi duzu heltzen zarenean? Polizia. Polizia? Eta zertarako? Zer, multak jartzeko entzun dut. Multak jartzeko, eskerrak Felipe ondo aparkatu dudan aizue. Beno ba, aize zakarra bukatu da. Argiak konpondu ditugu. Lehiakideak ezagutzen ditugu, eta Felipe besterik ez zaigu falta. Ator, Felipe! Pixkanaka, ator, Felipe! Eta gure pixkanaka gure lekuetan jarriko gara. Eta lehenengo finalerdiari ekingo diogu, beraz, Alba, zure txanda da, hartu zure lekua, eta animo nahi ezunean! Hau, Alba! Animo, Alba! Ja punteria hori, Alba, animo! Ui! Ui, aia! Indar pixka gaixo, Alba, ba! Hau, Vanessa! Oso ongi, Alba, torri ganera. Tira, ikusi duzu Albak bat bakarra sartu du, baina ikus dezagun orain Naiara zer egiten duen, Beraz, Naiara hartu zure lekua, eta animo zure bai, animo! Haupa, Naiara! Ba, oso ongi! Bi, ezki, Naiara! Iru! Lau! Ui! Indar pixka daixio! Ikusi duzue, Naiarak 6 hartu ditu eta orain zue biok itxoin pixka baten bankuan eta guk bigarren finalerdia egingo dugu. Haupa, Saio eta Miguel, zuen txanda! Saio eta Miguel, Miguelekin hasiko gara, bai Miguel? Tira, bartu zure lekua eta erakutsi indarroi, venga, animo! Venga, animo, Miguel! Bai, asizteala, hartu ditu eta ikus dezagun orain ba saioak zen sartzen dituen. Beraz saioa zure leku hartu eta animo! Haupa saioa! Uba! Potente etorri zaigu saioa! Ba! Bai! Bi! Earki zabitza! Iru! Oia, zuzu martxa saioa! Berak bost hartu ditu eta ikus dezagun ba, gaurko lehiaketa mundiala izan da. Etorri danak aurrera. Eta jaurtiketak nola geratu diren ikusiko dugu. Lehenengo finalerdia horrelaxe geratu da. Albak bat sartu du besterik ez, Naiarak 6, beraz, Albarentzako kamiseta politxau, ez zara eskutxik etxera joango, txalo beroa beretzako oso ongi eginduta. Eta lehenengo finalista Naiara dugu, zorionak Naiarari, zorionak oso ondo egin duzuta. Eta bigarren finalerdian ikusi duzue, opari polita beramango du saioak, 5 ikatzati sartu ditutuelako, zergatik, Miguelek 6 sartu eta gure final handia jokatuko duelako. Aizu lagunok, finala ikusi nahi duzu, Bai, seguru? Tira bat, zuek ez guk ere ikusi nahi dugu, beraz, orain arte, oain txitzuliko gara, gero arte agur! Aizak, txiribiton. Makal ikusteo, zerbait gertatzea altzaik. Zer? Amets gaiztu egin duk? 2 minutuko xista-xistrin batean amets gaiztu egin duk? Giza joa. Giza joa?
Sorgin batekin? Normala eta normala amezgaiztoa izatea. Bisaku patata jandizkik, 200 arrautz, 60 txorizo, olentzelo tripontzialakoa. Eta hori dela eta sorgin batekin egin duk. Tira, motel, amets gaizto bat sorgin batekin egitea, ez tek beste munduko gauza, Ez hori, nik gauero iten diat amets, txirri zozomikote aspergarriarekin, eta enaiz beldurtzen, haizue. Tira, txiribito amets ere ez, lasaitu adien motel, azkenean amets bat zer da. Ba hori, ametsa, besterik ez? Atentzione, atentzione, atentzione! Supermirrik ez daki zer den isua. Ez daki zer den ikara, ezagutu ere ez du egiten, ezagutu ere ez. Atera kontuan. Eskolako maizo edo andereño batekin topatuta ere, enaiz beldurtzen. Munduko sorgin guztia nire inguruan bilduta ere, enaiz kokiltzen. Graziana etorri da. Beldurtu zaitezte! Aizue, nork esan du hemen, sorginok ez diogula beldurrik ematen, Txirrik, kaiku honek esan du, baietz. Bai, egia da, niri ez didazu bate beldurrik ematen. Ez? Ez. Hori berehala ikusiko dugu. Iparretikotz, egotikan butz, aize zakarrak geltokian putz. Zuzina, orduan, geltoki guztian gazko da jarrikuzuna. Tira, Graziana, etentzazua aize zakarra behingoatik. Ondo da. Baina orduan, zer emango didazue zuek niri trukean, Nire argazkerik nahi? Edo txiribitonen autograforik nahi? Ixo, nik ez ditut txotxolokeria horiek ezertarako behar. Tira, nahi bat duzu, kantatu egin dezakegu, hori da, kantatu egin dezakegu. Beira, gaizki dago nik esatea, baina oso ahots ezti eta ederra daukat nik. Abesti bat eskaini nahi didazue. Hori bai, hori hobeto dago. Agur jaunak agur, agur sorgi. Ale, Graziana, orain segi Pepitxo, Txoropitxo horren bila. Aur. Ez, kantua etzai bat ere gustatu. Aize bolada sortu behar. Aize, Graziana, ez prezipitatu, begira, ez prezipitatu. Badakiz ere egingo dugun. Beste kantu bat ezagutzen dut, oso polita. Akelarrea du izena. Polita da benetan eta gainera momentu hobetarako oso egokia. Akelarrea? Hori bai, hori hobeto dago. Niri gainera izugarri gustatzen zaizkita akelarreak. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Apo bare, satorzume, zagarroi pitotz basurde, arrano zain, miru bele, sorgintzarrak ez logalde. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Arrokapean ganbara, bilindan beltz gauenara, ilargiaren dirdira, akerrak hartuka dira. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Apoak apasatorrak upa, okio muskerra tok tok tok, gerrena nondun, sorginak zaldun, gerrenak hartxoak iztaklok. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Armi armokak amarlo, aker zaharra goitikan, atxo sorginak milikan, gazurredan, bikorrak jan.
Ontzak egin oiu, akerra horren du. Sorgina puie sakerraken, ez dukakerrik landi barren. Atxoaki ez larre, zugerra murdin akelarre! Ontzak egin oiu, akerra horren du. Pepillo, sorginak existitu egiten direla. Bai ez, ezta? Bai, ikusten hauek ere sinesten dute, Banik ez da inondik ere. Eta existikutuko balira, miserableak dira, lotxagabeak. Erratz gainean joaten dira, bidai txartelik ez erosteagatik, horixe. Ai, ara, Pepillo, isildu zaiteze, bestela finala hasi aurretik buruko mina jarriko didazu. Ai, eta nik finala ikusi nahi dut, topera egon nahi dut, gaurko finala zeinek irabazten duen ikusteko. Eta horretarako hautagaiak berriro ere ezagutu egingo ditugu. Ia bai, lehenengo hautagaia, lehenengo finalista, Naiara Escobar da. Berari asko gustatzen zaio kolore urdina. Berak dio, kolore hori mutilena dela. Pepillo bezala. Eta futbola jokatzea ere ikaragarri gustatzen zaio. Beraz, txalo handi bat beretzako, eta animo, Naiara! Aizue, eta nor dugu hemen, Miguel Erkiaga Vázquez agentea, bai horixe, gimnasia gustatzen zaio, lagunekin jolastea, matematika, euskara, eta bere lagun Janet agurtu nahi du. Beraz, txalo ikaragarri bat gure partaidentzako. Ondo, eta finala jokatzeko besterik, Felipe zaigu falta. Ator, Felipe! Finalarekin hasiko gara, eta orain Naiararen txanda da. Beraz, Naiara, hartu zure lekua, eta animo nahi duzunean. Eman indarrekin, Aupa, neska! Ba! Oso handi, Naiara! Bi! Ui! Hiru! Lau! Ui! Erki zabiltza, Naiara, animo! Ui! Bost! Oso handi, Naiara! Hartu ditu, eta orain ikus dezagun Miguelek zer egiten duen. Aupa, Miguel, zure txanda, motel! Hartu zure lekua eta eman indarrakin! Ui, ia, Miguel! Bat, oin bai! Bi, oin hartu dezu martxa! Ui! Hiru, ikaragarri, Miguel! Lau! Segiola! Lagunok, ikusi duzue, berdinketa daukagu. Nork irabaziko du? Gorri ala urdin, Pepillo? Gorri ala urdin, berdinketa! Urdin! Oso ongi beraz, guazen denak aurrera. Eta izun izagun bazter gertatu den. Lagunok, ikusi duzue. Bost hartu dute biek, eta berdinketa egon denez, Pepillok esan digu kolore urdinak irabazi duela, beraz Naiara da gaurko irabazlea, eta ikus ezagun ba, opariak non dauden. Oi! Begira, ze bizikleta dotorea eramango duen gure Naiarak, txalo handi bat txapeldunaretzako. Baina ez berezat bakarrik hemen ez doalako inor eskutxik etxera, Miguelek ere motxila ederra irabazi du, beraz, txalo zaparra da beretzako. Tira lagunok, gero arte! Guazen! Buelta korrika, eskerrekito. Graziana etorri da. Beldurtu zaitezte! Graziana? Ai, talentua galtzen
ari aiz. Aizue, iluntasunak, isiltasunak eta bakardadeak beldurra ematen dizuete? Eta basa jaunek, lamiek eta mamuek beldurra ematen dizuete? Eta sorginek? Sorginek bai. Ikaratu egiten zarete sorginekin, izuzu! Iparretikot, egotikan butz, aize zakarrak, geltokian putz! Putz! Ai, Graziana, zahartzen ari aiz, atxotzen! Edabe magikoren bat asmatu beharko dut, urte batzuk entzeko. Ea, berbena belarra eta igelaren hankak nastu ezkero. Ai. Siempre que la primavera le da su turno al verano, la costumbre del hispano es salir a vacilar. Se reúnen en la barriada, dejando atrás sus labores. Y se van para las villas en son de rumba, señores. Y se van para las villas en son de rumba, señores. Y los que no salen se quedan con sus colegas, vacilando en la bodega.
Eta hilbetea zenian, gauerdian sorginak Zugarramurdiko kobazuloan biltzen ziren. Euren sekretua kontatzen zizkioten elkarri. Eta festa erraldoia egiten zuten gero. Akelarrea. Egun sentia iristen zenian, ordea, sorgin bakoitza bere mendietara itzultzen zen, eta haize zakarra altzatzen zen orduan. Zuaitzak lurreraino makurtu, eta herritarrak ikara batean uzten zituen haize bortitza. Iparretikotz, egotikan putz, haize zakarrak, geltokian putz! Graziana etorri da! Beldurtu zaitezte! Mira! Txiton, babolio, hori turuta duk, eskatalejoa. Baiet, ezautzen dia dire turuta, ezautuko ez du ba, mesedez, ibezalakoa duk, itxusi mortala, ire ipurdia bezain itxusia. Nori izan da? Nork bota du pusker antologikoa, Unai! Elisabeteren ama, seguru. Edo Gorka, puskarrero xamarra baita. Izana! Jopelas, txiribidon, egunetik egunera gero eta okerrago hitz egiten du. Turutaren kontua dela? Seguru? Seguro benetan? Oi, txiribidon, ez da hilotxik ematen, turuta ere ez dakik zaintzen? Basakiat, seguru turutak kalentura duela. Ea, katzak, babolio, ea. Termometroan jarriko zueago. Wow! Gusten? Kalendura xakoak, katarrua harrapatu dikire turutak. Atxe! Zer esan dian? Noski, ez darriko minez. Baina lasai. Mirrik badakizue, denetarako konponbidea baduela. Hemen xaukeat, nire azken botika magikoa ikusiko duk. Honekin sendatuko dia guztiz. Barkatu. Tiroa beste aldera bota dikat. Basakiat, turutari bota behartzi bat, Listo, txirbiton, nire turutaren mukitzarra neutralizatu egintiat. Ale, txirbiton, ale. Orain, nahikoa du nire turutarekin, ale.
segi orain beste inori txapa ematera. Bizkor, bizkor. Beraz. Nolako tipua den Txiribiton, Batzutan, plasta xamar jartzen da bere turutarekin, baina begira izuek, orain ere nolako merienda prestatu digun! Aizue, ze izango da porru patatan! Edo babarrunako dolostekin! Ea xerreak! Wow, nolako itxura duen honek! Graziana etorri da! Beldurtu zaitezte! Graziana etorri da! Beldurtu zaitezte! Mira! Zer berriro ere txorakeriak egiten? Tira, garbiago hitz egin zan motel ez dia dutik ere ulertzen. Aiza mirri, alde intzak hemendik, zera mozorro itxusi da ridikulorik entzera. Eta bide batez, dutxa fresko bat hartzak, ea espabilatzea izen. Tira, alde hemendik! Aizue, eta orain, entzun ondo, zan, ja! Zer iruditzen, nire azken asmazioa dau. Kostata, aizue, kostata, baina azkenean lortu ditut bi ego zoragarri eta dotore hauek, txoriak bezala iegan egiteko. Haizeak jotzen duenean, haizea altxatzen denean, ni arranoak bezala zerua gurutzatzen ibiliko naiz. Sorgin batek ere nauni harrapatuko ikusiko duzue. Iparretiko, egotik apuntz, haize zakarrak geltokian puntz! Ai! Egunari! Hazen zartakoa! Graziana etorri da! Beldurtu zaitezte! Bai, zuen ere bai. Txiribiton, eskerrik asko benetan, Adiskide fina ize, ik lagundu didak, ateruaren madarikaziotik askatzen eskerrik asko Txiribiton! Baina orain, xeregina badu, Graziana sorgin hori, harrapatu behar diegu.
aurreneko gauza, erratza aldatu behar zibagu, berak duen erratzaren ordez, burdinez egindako sorgin hau. Eta hemen jartzen denean, iman ultra indartsu hau indarrean jarri, aira prrrrrrrr, akabo. Ideia ona, Baina lehen da bizi, konjuroa egin behar diat. Kanguroa ez, Baborio, konjuroa, kanguroa ez, konjuroa. Ea nola din, ea akordatzen aizein, olio sopa, kikilixalda, urrup, bosta xola, urrup, itatik, ikimilikilikli. Iparretikotz, egotik abunt. Graziana? Bai, jauna? Graziana da. Iparretikotz, egotik abunt. Stop, senyora. Zer da hori? Arrautza prejitzeko zartagia? Trafiko seinalea. Markatu esatea, baina Gasteizen zaude, Gu Gasteizko daltzainak gara, noski? Eta Gasteizen barrena ezin duzu horrelako erratzistrin baten gainean ibili, Haizu, hemen alkateak egin du, erratz homologatuaren gainean ibili behar dela, Beraz, Gasteizekin goxatu nahi baduzu, trukea. Ondo da. Bai, erratz polita. Ze, erosoa, Bai, ala dirudi. Probatu nahiko duzu, noski. Bai, txiribiton prest. Ba, bi eta hiru, mambo! Itxoin. Baldintza hauetan ezingo dut egan egin. Aize fiska ba falta da hemen. Aizea? Derrigorrezko alda aizea ba. Noski, bestela sorgin trakitxe izango nintzateke. Baina lasai txikito. Nek sortuko dut dida batean. Geldior, Graziana, geldior. Ez da beharrezkoa, zure kategoriako dama glorioso bat alferrik nekatzea, ez. Nik sortuko dut, zuk behar duzuna izea. Eta gustora gainera. Ez dakipa, txoriburu itxura duzu. Itxura bakarrik ez, txoriburu kompletoa da. Baina batzuetan ideia honak izaten ditu, Zuek ere laguntzeko denok. Putzegin aizea, denok. Ondo da, aukera bat emango diot. Mil esker, ni behintzaten naiz damutuko. Tira, prestan zaude? Bai, egaz egiteko irrikitan. Bat, bi, hiru, mambo! Eta orain naiz eurekin, sorgina itzuliko dugu, bere etxera! Graziana, au revoir, arrivederci, bye, auf Wiedersehen! Oye, me morí. Tira lagunok, azkenean bukatu da dena. Dagoeneko ez daukagu izututa egoteko arrazoirik. Txirrimirri eta txiribitonek bota dute Graziana sorgina maltzurra geltokitik, ni orain lasai nago. Lasai, ez naiz berriro bizitza osoan ikaratuko. Inoiz ez, sekula ez. Inoiz. Kokolo demonio, asusto galanta eman didazu. Valiente zeundera entzun dut, Isabelita.
Eta neure berriekin frogatu nahi izan dut, hori egia zen, ala ez. Ara, hobe duzu Peliperi oraintxe bertan deitzea, bestela pirme jarriko zaituta, Kontuz tigre bat! Aire! Ai, Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu honasek etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.